zuekin Aitziber Grado! Atope gaude, oso ondo, horrela gustatzen zait, bai. Txalo eta txalo. Horrela saio guztian zehar, bale? Galdera bat daukat, eta galdetu nahi dizuet, zuek zerekin idazten duzu, A ber, egin txalo. Arkatzarekin idazten duzuenak? 3, bale? 3 txalo. Big boligrafoa. Bale? Orain egin txalo, big boligrafoa bukatu bazaizue? Noiz bait? Bueno, gutxiago espero nituen, Vale, eta 0,1 eta 0,2 eta lakoak, tipo, bai, Vale. Hor friki bat daukagu, oso ondo, vale? Eta pilot boligrafoak? Bueno, ni egia da pilot boligrafoen fana naizela. Eta gure lehenengo gonbidatua ere pilotaren oso fana da bera. Ze gurekin daukagu eta ongi etorri emango diogu Iñaki Artolari! Gustatu zaizu txistea, Iñaki? Ez dut ondo entzun medio boligrafon zerbait, ez da? Bai, zu pilot boligrafoaren fana zarera, pilota. Bai. Bueno, bai. Elkarrizketarekin hasiko gara, esango dizugu guk espero genuela zu etortzen zinelako binakako txapelketako irabazlea izango zinela, bale? Txalo bero bat emango dio gure bai. Diot gu, baina pertsonalki diot nik. Eta hau fuertea da ze Altsasukoa izan da eta Eskurdi Arbizukoa, behar bada Altsasutik botako naute. Oi. Aitortu dut. Bueno, zer modu zaude, Iñaki? Ondo, nik ere espero nun txapelakin etortzea. Ezin izan da. Bai, bueno, ez da zer pasatzen. Bueno, edo bai pasatzen da, baina honekin lotuta galdera, final bat galtzen denean, ospatzen da, ala ere, ez? Ospatzen da, bai. Nik ospatu genuen, behintzat, osake, bai, ospatzen da. Eta nola ospatu zenuten? Galdetu albada, claro. Bueno, pelotako pixka finalen formatoa, edo gero afari bat, herri afari bat, eta gero parranda. Eta igandea zan gaina, baina, bueno, tabernak eta irikita, eta ospatu genuen irabazi bezalaxe, bai. Urrungo goizek ekin itzen, eta kobatu inbehar ostras galdu inun, bai. Claro. Iñaki, zara Limon izan dugun lehenengo kirolari profesionala. Ea. Claro. Hau fuertea da. Bueno, hemendik deialdia animatu ditezela gehiago. Bai. Bueno, ez da erreza izaten, Ez da. Hor futbolarik eta di, ez da? Hor zailagoak edo azaltzen, Egia da, zuzarela gure lehenengo aukera, Osea, diot. Ni irabazi zutenek, ez esango zizuen, da hor. Ez pentsa. Ez, deitu zaitugu jatorra zarelako. Vale. Entrevista askotan edo gehienetan behintzat aipatzen duzu bertsolaritzaren kontua. Bertsolaritza irakaslea omen zarela? Hala da? Bai, hala da. Eta zeba aipatzen duzu hainbest? Osea, diot. Oso, galdera? Baina nik bueltan botako nizuek, Zeba aipatzen duzu hainbest? Bueno, zentzua dauka, ze joku bat daukagu. Joku bat daukagu bertsolaritzarekin lotuta. Eta proposamena da, zeba ez dugun entrevistaren urrengo zatia, puntuka egiten. Aipa, tio. Bueno, orduan, egingo ditugu, bale, puntu batzuk. Bale. Eta, esago ez ditu dala nik erabaki, bale? Osea... baina zuk ez dezu papaten ningo. Ez, karo, nik idatzi dauzkatemen puntuak. Claro. Uste nuen, berdinetik berdinera, haiko ginela. Gero zuk botako idazu puntu bat, eta nik erantzungo, bale? Baina protagonista menzu zara. Bale. Ala dio lehenengo puntuak. Sekula joan alzara resakaz frontoira. Ni normalen oso goiz joate naiz oira. Nere amak badaki, bai egia oida.
Obe ondo kutea, geho jotzeko gora. Oso ondo. Oso ondo. Zain xamarra jarri jatze, Zain txamarra? Ba, itxaron. Ia, bertso guztia bota beharrean, erantzun, puntu batekin nahikoa da, bai. Vale. Oso ondo egin duzula, Vale. Diot. Ez teula aspertu behar, jendea. Ez da aspertzearren, da zure onerako. Vale? Ia, zer duzuzuk nahiago, musa edo briska? Ia irakaslea zaren benetan. Musa esan beharko det, hori ikusita, bestea zer dan ere, ondo ez dakita. Esaia zuzuk zer dan. Ez dakit erantzuten. Ondo. Vale. Eta, azkena, benetan esago izut, ez dela beharrezkoa osorik erantzutea, porque... Baina uste jazu, nahi badet osorik erantzutea. Claro, noski. Ia, ikusiko dugu. Ospatzen alduzue alegin Halloween. Toma, hi. Beldurran festa edo zeo zer zan egin. Ya está. Vale, ondo. Txalo bero bat. Ondo. Bertsolari favorito bat badaukazu? Asko. Busti barzara. Maialen Lujanbio. Vale. Txalo bero bat, Maialen Lujanbio hori mendik. Zaiora etortzera gonbidatzen dugu, Maialen ere bai. Eta pelotari favoritorik? Ni umean itzela barriola zan bere kamisetan euken, da nire pixket eredu izan zen, bai. Bale. Harremana daukazue? Bai, ez? Bai. Jende askok ez daki filosofia ikasten hasi zinela. Ondo esana, bai. Esan bat zenun filosofia ikasi zenuela, ja matzizatu beharko nuen, eta bueno, hasi zinela, ondo. Bale, Bai. Vale, perfecto. Oso ondo egiten dut nire lana, Iñaki? Bai. Bueno, batzutan ez. Filosofo favoritoren bat badaukazu? Bai, Jose Azurmendi. Vale, ez dakit nor den. Nor da? Ba, euskal filosofo handinetako bat. Ostras. Bai. Bueno, txalo bero bat, Jose Azurmendi ere bai. Gonbidatzen zaitugu, etortzera. Ia, egingo duguna da. Nik egingo dut lehiaketan gaudenaren aktina jarriko naiz hemen, eta hementxe dauzkagu txartelatxo batzuk, eta esan barri dazu, nork esan dituen esaldi hauek. Edo Vale. filosofa batek, edo pelotari batek. Botibolea, empirismoa, punpalasterra, gizakia. Ongi etorri, pilotaria, edo filosofoa saiora. Gaurko lehiakidea Iñaki Artola da eta bere lana honakoa izango da. Esaldi batzuk esango dizkizut, Iñaki, eta pelotari batek edo filosofo batek esan dituen asmatu beharko duzu. Bai? Bai. Prest zaude? Bai. Ia, lehenengoarekin goaz. Iba. Ostia, igual ikusi duzu. Ez que ikusi. Jope! Egingo dugu hau ez da pasa, bale? Hau ez da pasa. Lehenengo esaldia. Funtsezkoa ez da bizitzea, ongi bizitzea baizik. Pelotaria ala filosofoa? Filosofoa, baino bengoetxeak edo ere firmatu guluke. Zondo. Ia ikus ezagun erantzuna zein den. Platonek esan dakoa da. Ondo. Momentuz ez duzu asmatu, ikusi duzun arren, ez duzu asmatu. Eta bigarren eragoaz. Eta hala dio esaldiak. Hiltzen ez zaituen horrek indartsuago egiten zaitu. Ez dakitoi pelotari batek ze kontestutan esan lezaken. Bueno, Aldu herritan, igual, baino. Mikel Goñik behar bada.
Filosofo batek. Eta nork esan du hau? Nietzschek. Oso, ondo, ikus dezagun! Oh! Zaitez ikusi, Segur ez duzula ikusi. Bai. Ia, hurrengoa. Ez aizkit eraztunak eroriko lan egiteagatik. Nork esan du hau, pelotari batek, ala filosofo batek? Hoi ere biek firmatzeko pelotari batek. Nork guztiko zara? Lan egiteagatik. Hoi pelotari un batek. Ruben Belokik. Ia erantzuna ikusiko dugu. Oskar Lasak esan dakoa da. Hau pilotari hona da? Bai. Bai, izan zitzeken, bai. Oso ondo. Ia ba, hurrengo esaldia. Pilotaria izango ez banintz, juergista izango nintzateke. Eta handia gainera. Nork esan du hau? Hoi, pelotari, filosofo handi batek. Izena, badaukagu? Hoi nik, sanun. Esan banun esan, askotan entzun behar izan dut gero. Erantzuna ikusiko dugu. Osoto! Txalo bero bat, Iñaki Artolarentzako. Oio. Ni urdin. Euno geiri. Ni urdin. Jarraitu dut edo... Bai, jarraitu duzu. Edo ez. Pentsatu dut, Iñakin elkarrizketa jarraitzeko modu politia izan zitekela, frontoietan, diruak egiten duen bide berdina simulatzen. Eta, igual publikoa aukera ematea hemen gure limboko kantxa hontan daukan joku bizian parte hartzeko. Eta pelotetan, postuak sartu partez, galderak sartzea. Vale, oso ondo. Urdun, igual, launduko jazue claro, pelota partitzen... Hala, izi hartuzuk pare bat. Naiz erori. Ike, bota batzu. Vale. Eta guain, Vale, ia ba. Enberoiri. A ver, Ni euni. A ver. Inorkezu nahi, ia. Hartu, Hemen dena dira jokuak, Iñaki? Oi. Dena jokuak. Bueno, eta gustora, Gustoa. Ia ba, vale. Oen demo pasan marko deu pixkat? Ander Malbadi, txalo bero bat. Vale, galderak idatzi ditzatela, ez? Bai. Bueno, hemen Iñakikin kontutan neoteko horre problemik ez daugete. Ez dezu jakingo baino Iñakitani aspalditi ezautze gea. Bai? Bai. Azkenen Tolosa alden herri txikitako geanak, parrandak hori alternatiba hundik etzeok. Ez que ni ire etxe loindan atxok, no? Enin esan nahi, baino bai. Oidek. Alkilerrik horratu gaben atxok, baindi. Baino, urte guzti hauetan izandako abentura eta kalenturan gorazarre iteko, errealo batek hartzea pentsatuit. Erregalo bat? Baina kondizio batekin. Nik iri errealo entreatukoit, eta esan behar dituk, errealo horrek sortzeizkiken sentimendu, gogo eta anekdota, ze bazekit unen baten oi konseitzeko izerdilatzak pasatako aizela. Jesus Maria. Misterio honekin ondo gorrota zeuet? Itxura hartu ziot. Zeotean? Ze izan lehiken. Igual, eraztun badek, Ojo! Oidek. Zer da baina? Ona. Hau da, pelotako berdea, moko berdea, esate una. Tako pegatzeko erabetze du materiala. Eta pentsatzeit, honengatik esango zitela, hau, pentsatzen markak eta ezin dia ipatu telebistan, ez da? Baina... Honetakoa dekau, ez? Ez, hau txarretako. Borduan ez aipatu, badazpada. Marka aleman handi badat, ez zaio horreatik entiruk ez du galduko noskita. Hau, marka bea, hau garai baten itxezan berdea, asko ze hobeaguan. Hobea zan. Oan ja denboakin, nik ez dakitze komponente aldatu dien, gutxio peatzeu. Eta ni biltzen itzen, lehen pelotan ibilitako jende, eta tanai galdezka, etxen baote zeukean, baita dala 20 urteko izan dare, berde zarren bat. Eta azkenen, enun aurkitzen, aspertu nitzen, banan jendei esaten, eta inun WhatsAppeko alako idatzi bat ahalik eta gehien zabaldu nuna, eskatuz, inork baldin badauke etxen, berde
zahar bat hautxe hartuta eta ez du balio duela 10 urtekoa ere. Uste, dala 15-20 urtekoa. Jesus Maria. Mesedez, deitu bezala, telefono honetara, eta gaur telebistan esan dut, eta bida, ber, hemendik. Zeoze aiatzean, eta lortzeten, bai. Ostras, pero vale. Hau zen fuertea da. Eskerrik asko, momentu hau mateatik, Vale. Baina hori txarra da. Oso txarra da. Orduan bota. Besteik ezen, honek moldatu behar, baina... Hau ez de gran reserva, ez? Hau ez de gran reserva, hau de urtekoa, oidek. Orduan zuek lagunak zarete, oza, filina ikusten zaizu, Ba, egeo tartene filosofo batzuk ebauzkeu, tartekok, asko filosofatzeuenak, eta horrek asko elkartzeu. Bai. Beste zer? Galderak igual. Igual bai, ez? Hemen, gure anekdotak ateatzen atxu gabe da Iñaki Gauzkalo nere etxezte kontatuko hon. Azpare, galdera ia prestal daude. Prest? Idatzi itzezue? Bai. Ia, jasoko ditugu. Bildu ingotio igual, ez? Venga. Banaka, Bai, ia. Ostras. Ibagarre mandatzen. Bai, zera, atzera joan zaigu bat. Bueno. Hoi espan. Jo, ze pena. Ia. Vale. Ai, ama. Dana ezik euletuko, Vale. Se animatuta, oso ondo, Ikuslei. Jesus Maria. Vale, irakurtzen hasiko gara. Zuri emango izkizut pelota batzuk. Abadauzkazu. Baina, berze letra, kaligrafiak eta... Eta hauek nork erantzun behar ditu? Azera baten Iñaki, behitzat. Vale. Protagonismo afana. Bida. Hau, zuk irakurri, aberze irudizaizun, da... Letra hobetu behar du honek, Bika izango da, seguro. Zein pelotarik botatzen ditu tako gehien? Bota? Basurea bota? Ez, osea, tako... Ni uste itzitxusita zaidala, Tako itzitxusiak. Baina, igondo erantzunde. Esko gaten jona tako. Claro. Horrek uste, erremontarik eta adibidez jartzei olako mikrofonoa jokatzen ari diela. Gu oaingo suerten gabiltz, ez duela mikrofonoi jarriz. Erremontariei? Mikrofonoa? Mikrofono bat, eta entzute zaie dena. Baina ze daukate kontatzeko, ba? Takoak ez dakit. Ez dakit. Venga, beste bat. Beste galdera bat. Chill Mafia edo Izaro? Wow. Ikontuz bakarre baten ditzeu eta. Bai, bik. Bat aukeratu bazi beharraldiaz. Aizu, aukeratu egin behar duzu zerbait, Osa, zerbait behintzat, lehen ere filosofoa Ba, Izaro. Vale, bueno, txalo bat Izarori. Venga, azkeneko. Ia. Wow, zure abizena gustatzen zaizu? Ez bazina hartola izango, zein abizen izatea gustatuko litzaizuke? Ostras. Hau bai, filosofoa. Izagirre, bigarrena, ez da? Ez du balio. Ez du balio, Ez daukazun bat, Iñaki... Ez dakit, berasa luze, hola izango nintzen, 10garrena, edo 11garrena, edo ez dakit, zenbat. Zehora. Oso ondo. Vale. Azkenengo bat irakurriko dugu? Bai. Ia. Nahi duzuzuk irakurri? Venga, a ver. Venga. Ia. Jendea frontoira, mozkortzera edo pelota ikustera. Aditzik ezti jarri. Joaten da, pentsatzei. Izango gara. Bietara, frontoiak eta frontoiak daude, ezta? Batzutan, giro... Eibar bat, Donosti bat, Tolosa bat, giro lasaiagoa, astelenetan, igandetan, giro larun batetan, Iruñan, beste jaigiro bat, Bitatik. Bitatik, bitatik ala behar du gaina, frontoia azkenen festa toki bat da, batzutan gehitxo ere iruditu zaigu horregun batzutan, baina, bueno, jendea zozomondongo baino hobe, ezta? Gu hortxe elkartu ginen, labriten. Bai. Hortxe ezagutu ginen. Bai. Bueno, eta, zerbait gehiago daukagu, artekari jauna? Bueno, nik kontutxoa dola zehatu agurtu aurreti, iketan nik, bazego zehoze pendiente, kontua da Spotify Premium, Hostia. Alkarrekin inda daukeula. Eta urtero, nik ordaintzen dut, eta aurtengoa pasadigute da
Iñakik ez dauka bizumik. Ietzekit suelto egarrieken, o baikoko kamiseta ma firmauta, oi rebentan, o nola aiz. Ez que jende pentsakoik hau prepauta, zeula hori. Ez. Batuko. Txalo, bero bat! Aten Margari! Eta Iñaki Antara! Berantan dute amakarrena! Eskerrik asko! Ai, ama! Bueno, ze intensoa dena, Bueno, ze ondo gure urrengo kolaboratzailearen oso fana naiz. Hori zen, ze ondo gure urrengo kolaboratzailearen fana naiz. Oraingo honetan ere gitarrarik gabe, Olaia Intziarte! Hola, Olaia! Zer moduz? Hola, ongi, nerviosa. Bai, urduri nago. Normala da. Halako publiko bat ez da egunero izaten, Egia da. Konta idazu, Olaia. Indu nere udaberriko lentzeroren gutuna. Udaberriko lentzero. Bueno, edo balio du negurako, Osea, erranen neguan ekarrizkero ere esperatzen aldut, baina ekarri dut zerrenda bat, existitu beharko liratekeen... Existitu beharko ez liratekeen gauzak. Exacto. Vale. Lehenbizikoa. Vale. Badago movida bat dela. Zu, helduzara hortik ibiltzen eta ni heldu naiz hemendik. Eta nik... Itxoin, egingo dugu? Nik usit zu helduzara hortik. A ver. Zain no esplikatu. Ni nago hemen, eta nago nozen paseatzen zakurrezakitze, eta zuzara asun, eta zaude hor. Vale. Eta nik kursidatzut ja hor. Claro. Ta nik zeba esperatu barra dut zure pareraino ailegatzea saludatzeko. Hombre, pues porque bestela nauzuen entzungo... Baina eskeda inkomoda, porque zu tenik gaude hemen, eta, bide guzi hontan... Ja. Zeiten dugu. Claro. Ni beti, nitzetan hartzen du telefon, eta beti pensatzen, seguro pensatuko dutela, daula inziartet, eukikotu dei pila bat. Ez dut hartzen telefono, ez deitu. Eta, esperatu behar izate horren uste hori, nik uste dut utzi barra dugula, nire uste zizan barra dela, ez daket. Denek begiratzen dugu bertzetoki batera, eta da rarua. Vale. Ez? Bai, eske, fondoan arrazoi daukazu, bai. Vale. Bai. Protesta iteko itea batukadak. Vale. Uste dut hau ja, imagina badago, desalojo bat. Eta zuk, okupen alde egiten duzu batukada bat. Really? Zen dituzu bota? Ja. Zara desokupa bat batean. Vale. Hirugarren gauza. Olaia Intziarteri, zure Olaia Intziarteren kantu favoritoa B klasekoa dela erratea. Bai, Zeba, nire kanta favoritoa da. Eta pensatzen nuen ala izan entzela. Baina, vale, laugarrena, da bibote duen gizonak, ontaz soraztu dugu. Itein genuen, bai. Bizardunak, Taldea edo... Taldea. Vale. Orain eteben gaudela, Miluze, super ongi, bueltatu zelaik, ze ongi, bueno, Kike Amonarri beharrean dagoan jonteieria, baina, bueno, vale. Txalo bero bat emango diegu hemendik ere, ongi. Miluztekoei. Baina pasatzen da gauza bat, zeinarekin ezin dudan gehiago. Ta da, vale, nerabeak orokorren dire gauza bat, inkomodoa. Baina nerabeak telebistan eta bortxara egiten gauzak, da oraindik okerrago. Osakezuk ezin duzu erran, aurrera Miluzeko eskua, eta jarri zetaken kantu baten basea de fondo, eta nerabe batzu jarri esoko laugarren mailakoak. Osa, da pagatzeko ikasbidaia. Eta elkarrei pasatzen adar bat, eta derrepente musika gelitzen den momentuan, gelitzen da persona bat adar horrekin,
Serio? Gaitzen da hola, tiesa, eta erramara du aurrera, eta denak mi luzeko eskua. Wow. Hori kanpora ere bai. Vale. Ados nago. Ez. Bai, ados nago. Eta azkeneko. Osea, azken gauza existitu beharko ez ziren gauza bien artean. Vale. Vale, musika taldeek azken hitza ibiltzea gratis. Zertaz. Azken kontzertua iragarri dute ez dakitzen bat taldek, ez dakitzen bat aldiz, aber guapa. Nola Osea, talduko zuk dizut. ezin duzu ETS, erran, zure azken kontzertua dela, baina, bueno, zena, urte ontako azkenekoa, atzen duza, eta aipatzea hori, eta gero, bai, lo único inen dugu Barcelona, eta Madriden bertze bat, bale? Eta, bueno, ere bai, pues, bete dire, eta, bueno, pues... Adibidez, Chill Mafia, aka Flaco Hori Funky. eraman, nuen? Hortxe daukagula. Txilmafiak egin zuen beken azkeneko kontzertua, eta etzen azkena, daban, egingo dugu bertze bat, no seke. Eta? Problema harik edo. Bai. Pues te jodes. Torri? Terrible. Bala? Ez. Ez diate ordaintzen Ez saio torri. hau, así que... Ez. Suficiente. Vale. Ya está, kitu dut. Ya está, vale. Kitu dut. Orain, zer susatu behar den. Hori da, existitu beharko liratekeen Exacto. gauzak. Eneiz usatuko, baina horonosko batuka da taldea. Vale. Zergatik baina. Eta zertaz, ez zait inporta, itemalin badute apropiazio kulturala, nik erranen dut xuri bezala, zertaz, elkartzen dire hor emakume batzuk, ezakize, kuadrilla bat, astero, eta segoten dire, venga, dala, que te pego, venga, ordu bat. Kurso guziek kanta igualakin, baina, ahi badute lelo bat, gustatzen zaidana pila bat, dela, tokala otra vez que hay gente nueva. Ze ona. Eta, akitzeko, herriko WhatsApp taldeak behar dire sustatu. Bai. Buah, Bai, ez nago bat ostia, ez ere dut ados. hartu telefono, baina, bueno, badakizkin memoriaz. Ni batut kaptura batzuk gainero horonozko WhatsApp taldeanak, eta batean, osea, ezin dut jarri, porque agertzen diren numeroak ezakitzea, Claro, baina, claro. bueno, tatxatzerena, pues, ez dugu eginen, así que kontatuko izundik, baina, Vale. iruditzen zait fantasia bat egotea, grupo baten 400 piko persona, hau jende ditzen da espainolez, no zen, eta gordon WhatsAppetik igual jende nagusia eta ere baita bazen kaptura bat, pues igual apezak bidalitako mezu bat, pues reenviado, eta horra Bai apezan. zera? Bai, eta igual jartzen zuen, R.M. Bidali urrengo gunean, necesitaré como el otro día 4 gizones, bajatzeko, ezakitze ama. kapilla, ezakin ondik, eta holako mensajeak. Bertze batean, buenas vecinos, ¿alguien ha perdido un pato? Wow. Un pato? Sí, un pato. Eta hola, edo, pues, fotoa de norbaitek galdu, ezakitze, hori, horri sortzen du komunidade bat. Eta ahatea saldu zen? Uzakit. Joe, tia. Ja, bueno, jaten duzu agatea? Ez. Vale. Ez. Bien. Baina, osea, baietz esan izan banu, Claro, pues ez dela kezkatzen mali mazara agatean gati, baina gero tukutu. ja, ulertzen dut. Bueno, a ver, badiren, bueno, igual. Hau aipatu duzula, esango dut, altsasun dago Facebookeko talde bat dela Tu no eres de Alsasua. Osea, Tu no eres de Alsasua. Osea, Alsasua. talde hori da. Osea, baina ez hainbeste. Desagertua da ate bat. Da, ¿quién me ha cagado en el portal? Osea, bai. Super heavia da. Osea, kriston movidak egoten dira horre. Hostia. Erderaz, Bueno, igual claro. ez dut erango izan, baina behin bidali zuten ogi baten, osea, norbait bere ogia erditik puskatu zen, eta kendua zioten erdia, pues tipiko uzten dizutela zintzilik. Bai. Eta bidali zen foto bat, zakurren batek janda eta ogi erdi ez dakitze, como... Zakurra ez. Como lotu zure txakurra. Ahatea izan da. Seguramente. Ahatea izan da, seguro. Vale, honekin, Listo? listo. Vale. Eta Oso guzteko, ondo. distantziara ginen dugu edo. Nola? Ba, nahi baduzu, bai? Ez, galetz, porque nik hori erraten maizu zuri aio, Nik ere bai, jo, bueltan, aio, da raro. Ingo dugu, egingo dugu, egin behar den moduan. Hola jaizi arte, eskerrik asko. Aio, guapísima. Ai.
gaurko saiorako bi aktore gonbidatu ditugu, biak Kamikaz kolektiboko kideak dira, Txalo bero bat, Erika Olaizola eta Iraia Eliasentzako! Hola, ¿estás? Bueno, ze publiko jatorra daukagun, Bai. Animauta somatzei. Bai. Nik uste dut zerbait daukazuela. Bai, opari bat akaso? ekarri deu. Ojo. Opari eta bakizu, opariak normalian, emateianian, esan nahet, ezin dezu bota. Bueno, depende ze opari den. Hori da. Nik ez dut egingo, Guk kariño guztiak ekarri deu opari bat. Vale? Nahi alden. Bai, a ber. Ole, oso ondo. Renata, antzuzara. Oso ondo. Ze polita. Vale, eskerrik asko, neska. Osa, guia jartzeko asmun gatoz, Jarri ba, jarri ba. Ja, pentsa deunun, da, hola. Hemen Zure aurrian. Vale. Hola, planuen ondo ikusi daiela. Oso ondo. Apur bat, luzeia, baina ondo ikusten da. Ondo ikustea, ez da? Ondo ikusten da. Oso ondo. Zionea promozioa eta etorri gara. Hombre, claro, zertara bestela, ez? Hau, amen. Bai, hortxe utzi. Bale, neskak. Renata daukagu hemen gurekin. Bueno, aipatu dut sarreran, zuei paso emateko, Kamikaz kolektiboko kide zaretela. Zenbat pertsona behar dira kolektibo bat osatzeko? 3. Bueno, kolektibo bat, esan nahiet, elkarte bat. Vale. Elkarte bat, 3. Dala, lehendakarie, idazkaria eta tesorerie. Tesorera, no? Tesorera. Diruzaina. Diruzaina. Vale. Zuek ze postu betetzen duzue hor? Karo, gugea 4, guain. Karo, gu hasi ginen. Vale. Galdera simpli matezun, baina onagazu Ja. esplikatzea izugu, Azaldu bai, aldik eta ume batentzat moduan. Bueno, guk Kamikaz kolektiba sortu genunin ginen. Miren Gaztañaga, Amankai Gaztañaga eta ni. Vale. Orrun 3 artin banagenitun roloiek. Eta Iraia, baindala urte batzutatik, da parte baitare, baino ja 4. da. Orduan 3 rolak banauta daude. Geo, kolektibun barrun lan asko eta hor ja bai, behaire tokatzen zaio lan. Horrein ez eskapatzen. Baina papeletan ez nao. Ke pena. Pena. Etengabe zabiltzate sorkuntza lanetan. Bai. Eta sorkuntza lanak ez dira bat ere errazak izaten. Osa, nola moldatzen zarete dosier gintzan eta gauza hauekin? Guk ite du bereiztu. Gultzakoa da sorkuntza eta pixket artistikoa izango litzekena, zeguk egileak gure lanak guk sortzeitugula improvisaziotatik eta jolasetatik, eta ero da beste lan bat, ja, koñazu dana, hor ja dosierrak eta burokrazia eta burokraziak, orduan, da, como sorkuntza prozesu horren baitan nolabait bi gunez. Osa, bata jupi eta bestea da. Bestida... Okerrena da, azteala otik. Claro, sorkuntza, oza, lortzeko hau, kartel hau, kartel honek dirua balio. Ez, eta norbaitekin behar du diseinua, eta norbaitek, eta, claro, hor jende pila badao, eta orduan, claro, dirua lortzeko hori inalizateko, badao lehenengo hori. Vale. Eta horrek hori luzia da, ze, claro, dirua lortzia, ez da erresa. Eta gaina, kartelei dagokionez sospetxe dakeu, haundi gilek imprimiu genitula eta herrietan estilai jartzen hauek. Serio? Bai. Hori da gure sospetxea. Aiatzega herrira, eta kartela beste du ikusten. Osa, haundiegiak direlako. Bai, uste tot pasain ginela. Eskatu genitu. Baina nik uste tamaino estandar, ez? Ba, ez dakit ba. Antzerkirako igual ez, Ez. Hori igual egia da, ez? Osa, kontzertuak eta iragartzeko handiak izatea normalia, baino antzerkitakoak izatea igual txikiagoa jartzeitue atian. Izan daiteke. Antzokitako atian, ez dakize, baino, claro, igual inginan pasa. Bueno, behintzat hemen linbon badaukagu, así que txalo bero bat hemen jarri dugu, vale? Hau, sin más, alduko dizut, baina estafatu zaituzete sekula. Zer? Estafatu. Estafatu? Beti egiten du galdera hau, bai. Jende askori galdetu, gaunbidatu askori galdetu diogu hau. Bai. Bai? A ber? Ni uste jende guztiei estafatu zaituztetela, igual etzate konturatu, baino, bai. Igual tonto egiak zarete. Baino, bai, nahi estafatu ziren antzerkiko lehenengo lan eta lan batian, adibidez. Bai, eta beste aktore bat ez dut izena esango, porque igual. Baino, bai, deitu ziguten casting batiteko,
baina esan sorkuntza bateako, antzerki sorkuntza bateako, eta esan proiektu bat, hola, bueno, sorkuntza bateako, ingenun kastina, bueno, hartu ziguen, eta bueno, pues, sorkuntza zi aurretik, bazekala beste lantxo bat, ez da egize, lantxo hori ingenun, eta ez ziguen patu inoiz, eta orduan deitze genuen, da ez ziguen telefonu hartzen, zintzian, como desagertu bezala. Ostras! Orduan, inberri izan genuen azkenean, oza, bea ditzezun ez zio hartzen, ni deitzen nun ez zioen hartzen azkenean, kabina batetik deitu genuen, kabinan garaian, kabina batetik deitu genuen, harrapatu, orduan bai hartu ziguen telefonua, bilera bat, esateko, etzekaela diruik, eta etzuela dirua lortu, eta orduan. Bai zera? Bai. Bermeon izan zen, datua hortzu zen. Hori ez da egiten mesedez, osea... Hori baindala... Baina hau estafa oso konkretua da. Bai, oso konkretua. Wow. Bai. Vale. Kastinak... inoiz, zatu? Estafa hau? Erika. Bai. A ver, ni dazket sospetxak baitare. Dazket sospetxak. Tailandian... Ba, fijo. Joder. Fijo. Ba hori, junginen nuntzan hau kotaon, bai. Ba, bueno, motorrak alkila genitun, ez dakit norbaiti pasatzaion kotaon, motorrak alkilatzie, eta... Bueno, lehenuan ginen beste leku baten alkila genitun, justu Zurine Hidalgo, nera izpea iora eta irurok, eta dana ondo ertentzan, da horren kotaoa ja ginen, da esagen, bueno, berriz errepikako dugu esperientzia hau. Vale. Eta, bueno, ez gehan plaita geisteko eta, bueno, daude karretera batzuk, kotaon, badana, ondarra, ritintxorra, danola, eta orduan ginen zen, ni aioraki motorrin da, beste motorrin Zurine Hidalgo, eta aldiberin bilok eroin ginen. Zaki motorrak eroin ziren, aldiberien, bueno, aldapan bera, arrastan, hola, eta, motorrak barraia batzuk, eta hola. Eta orduan hasi ginen Googleen beitzen, zein, da nolain, porque pasaporti behai eman genio ben. Orduan itzulketa hori nola gestionau hasi ginen beitzen, eta hasi ginen Googleen ikusten dana, kota ozeola, olako poliziletan azeuela, nola esatea? Konpintxauta, porque raia minimo bateatik kriston dirutzie altzizuela. Zer raia mota zari gara? Karo, gurien... Osea, motoan, motoa raiauta. Bai, motoa raiauta. Ez da gaitxura. Eta horren hasi ginen letzen dana, hola, jendin testimonioek, bueno, zala, motorra, ala minima zoze bazeken, kriston diruez hartuko ziguela. Zenbat, adibidez? Jo, eske jara izakurdatzen, baina, karo, Zuni Hidalgo motorra, eta gero aioratan nire motorra, eta jute ginen retrovisori puzkauta, bueno, konpontzea, nun baiten inorek etzigun konpontzen, bueno, eta afronta ginen, da atzenin bukaenun pagatzen, ze pasaportie nahi genuen. Hori estafa bada, porque azkenean zuk izorra baintzen. Nik estafa bat, ez dakit estafa bada. Ja, hori egia da, Ja, claro, suposatzea emate izuela... Ja, ez tetino izuela ikusi. Ez bromia, estafa bat, zalzanet, baseon... Joder, indizituak zuen. Kastinak aipatu dituzula, casting asko egingo dituzue, ez dakitala den, baina ze gogorrak izaten diren castinak, Bueno, diot nik, como si, baina... Osea, egia da nik batzuk bai egin ditu dela, erreportari lanetarako dena delakoa ez naute sekula hartu, eta errepente nago hau aurkezten, osea, ez dute zen ulertzen, baina gogorrak, porque ez ezkorik ez da jasotzen gehienetan, orduan, zuek nola gestionatzen dituzuek castinak eta? Edo? Bueno, egia hoin ja castingen rollo hau geota gehiago dela, etxien zu zeu grabau, oza, ja jakin berdezu grabatzen, ez dakize planotan, ez dakize argiztapenekin, ez dakize... Autocasting. Bai, hori geota gehiago da. Goizeko 8 de repente, oza, oso raroa da hori. Bai, orduan horire ez, da aldatzen ere. Bai, eta gero castingak eta castinga daude, horire ala da. Eta bidez hizkuntzarekin bada hor meloi handi bat, ez da nahi irekitzen, baina zenbat aldiz, castingak jaso, separata jaso, eta erderaz dao, ez da egizu, erderaz dan, euskeraz da, baina pelikula hauze hizkuntzatan da, Osea, jute ze igual erderaz paseizu, erderaz, ez baina euskeraz da. Joder, bardun, Baizera. Euskeraz, zu itzultzen geizki itzulita beste batzutan. Bueno, hizkuntzarena da, beste meloi bat. Irekitu da, noiz bait, ez dakigu. Baina, bai, eta, bai. Olako gozak. Animo castinak egiten da bien jendeari, hemendik, bale? Txalo bero bat, ez da batere erreza, bale? Zesan bar nuen? Castingi buruz, egon gaitezke hitziten. Orduak eta orduak. Bale, Renataz, arituko gara. Hori. Renata. Argazki batzuk dauzkagu ikusteko, ikusiko ditugu. Hortxe, zuek Renatan, bale, ez dute zer ulertzen,
Zer da hau, osea diot, nortzuk zarete? Zertaz doa, ez dute zer ulertzen. Vale, zertaz doan, neskak. Vale, zertaz doa. Bai. Vale, ba... Itxoin, ematen du, zaretela, beste bi pertsona random, egin didala galdera, eta asmatu interpretatzen dola, ez? Argazkien arabera. Zertaz doa, ba, Renatak dauket doai berezi bat. Dala hil eta berpiztean pertsona bada. Hau da Renata. Vale. Hau da Renata, eta daka doai bat, hil eta berpizteko. Orduan, ze gertatzea da, gizarte mota bat ja eraikita, ba, danak bizi diela, gehala, saleik ere bai, pantaiaz bestalde, abiadura ondien, deskonexio handiekin ere gure esentziatik, emoziotatik, danak dake soluzioe, pilulak, baino, dauz gauza bat, pixkat eskapaiteana, dala eriotza. Wow. Ezta? Osea, gizarte mota hortan, danak dake soluzioa eriotzak izan ezik, orain arte esan dezakegu. Baina zaida gertatzen, ba, jendiek gero eta gutxioa idala eriotzai begiratzen, eta ordu rituala, simbologia, guzti hori dana desagertzen hasi da. Eta Renata izangoa nolabait bi mundu horiek, eriotza eta bizitza, konektatzea datorren pertsona. Vale. Ze eriotza gabe, pues ez da bizitzaik, eta bizitzaik gabe ez da eriotzaik, ez? Die txamponan bi aldiek. Zuek, hau interesgarria da. Osa, hau ere bai, kontatu duzuna, diot. Zuk esan berdezuna da interesgarria. Ez, nenbilen pentsatzen, osea, hau errealitatea izango balitz, zuek zer egingo zenukete, osea, diot. Antzerki bat, indeuna. Osea, berpizteko aukera izango bazenute. Nola? Berpizteko aukera izango Berpizteko aukera eukiko bagenu, zeingo genuken? Hilko zinatekete probatzeko berpizteko aukera nolakoa den? Igual behin suabe, aber, da geho, ba, segun ze gusto, ba... Aber nahi deun probatu berpiztia. Bai, claro. Bai, hortago hilin bertzea, orduan, karo. No. Eta hile egiten zara, jakin gabe, benetan, berpizteko zaren. Hijo esponitza horta. Claro. Ez? Arrisku hori hartzen. Ez da seguratzen, arrisku hori hartzen. Ez, Ziur zaude? Oso. Vale. Ez? Osea, ez badakit geho berpiztuko naizela? Ja. Bueno. Ua. Limoan gaude, eta argi dago hori, ez? Venga, lurra txalo bero bat. Vale. Baina komedia da, Bai. Komedia da, igual hola Mateu sakonetik gabiltzera, baietz ere bai, baina komedia da. Ondo zehaztuta badazpada. Distopia bada, ez da gaur egun zatutan, ez da ukiditzazken gaur egun bizimoduaren toke batzuk, baina bai pixkat urrundu nahi izan deu pixkat, eta jolasteko aukera ukitzeko baitare. Egia da, hor, ikusi ditugun irudietan, nahiko distopikoa dirudila, batez ere jantzien gatik, hori da epaitu dezakegun bakarra momentuz, ze pertsona dira horiek, edo ez dute zer ulertzen. Bai, gero gehan lau aktore, holtzan gaude, Xanti Agirrezabala, dala fitxaje berrile, Amankai Gaztainaga, Iraia eta Laurok, eta guztira 35 pertsonaje edo egiteitugu. Ostras! Orduan, egile da kasuntan erropak ere badutela bere garrantzia, ze gabiltzune oro jantzikendu, eta gure erronka izen da lau pertsonan artien gizarte oso baten martxa edo funtzionamentu erakustia, eta... Wow, zinteresgarria, bale. Aldatzearen zera hori, arropak aldatzearena, eta kasu hontan 35 pertsonaia egiten dituzuela, nola izaten da? Osea, kronometratu duzue sekula zeuen burua jantzi batetik bestera? Ez digu denbora ematen. Ez que hondik ez dugu konometra, Vale. ez dugu konometra, ez da antzeslanare hondik. Vale, orduan. Beti izate dugu, gaur konometra berdeu, hola eman aldiro. Vale. Esan didate, dauzkazuela sarrerak? Bai. Oparitzeko, bi sarrera doble dauzkazuela, eta publikoan zozketatuko direla, eta daukagu modu original bat zozketatzeko, ez dakit hau beste saioren batean ikusiko duzuen, baina, publikotik egin dituzte, pertsona bakoitzak egin dituzue hegazkinak, paperezko hegazkinak, ez? Bueno, igual jendeak ikusi nahi ezue, Renata Bek ikusi debe, bai ez, ziur bai ez. Tolosa etorri zian. Ez que imagina inorrek ez dela goratzen ari. Ia, zutitu egingo gara, eta orduan egingo duguna da,
zuek eskuratzen dituzuen, zuen gana datozen hegazkinak, zuek saiatu hartzen, eta ez badituzu hartzen, lehenengo jotzen zaituztenak, da listo. Baigian hartu, berda. Oiek, bai. Osa, gu jotzea ez, Ez. Aurpegira ez. Onea. Minita ez. Betxoin, betaurrekoak dauzkat, itxoin. Aiba, Tori. Ze kasualidadea. Osa, babesteko da. Nik uste lehen antijo ezila guk ez ikusteko. Beitu, nik hauza bat ezago izun. Lehen ikusi ditut hor da esan dut, hau zertarako da. Eta orai, landerrek esan dit, horretarako, bale. Babesteko gure begilek. Claro. Ni badazpada joan egingo naiz. Eta bat biru esaten dudanean. Guk hartzea jun berdeu. Osea, bat hartu berdeu. Hartzea, ez dare. Etor daitezela. Vale. Ia, prest, 3, 2, 1. Venga! Epa! Vale. Gauzaren nada. Izena jarriko. Izena jartzen. Bai. Ze sustoa. Bai. Jon Estampa. Oso ondo, zorionak! Vale. Eta Marisa Rodríguez. Oso. Zorionak! Bueno, neskak, eskerrik asko, placer bat izan da zuek hemen izatea, eta Renata ikustera joango naiz. Hori da. Ziur, bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko. Aio, Ze desastrea de repente, bendena, hau, ez? Bueno, eta saio amaitzeko lehenengo aldiz kolaboratzaile berri bat izango du gurean, zuekin, Beñat Iturbe! Vale? Bai? Zer moduz, Beñat, ondo? Bai, ondo? Ez dut ulertzen? Bueno, lehen esan duzuta askotan programonetan gustatzen zaizkigula jolasak. Bai, claro. Eta, bueno, ikusi ditut jolas batzuk eta iruditu zaizkit pixkat, infantiak igual, eta... Vale. Bai, behar bada, badira infantiak. Pentsatu agian momentu atzela ere benetako jolas batek hartzeko. Vale, gizonen jolasak. Helduen jolasak. Vale. Vale, baina uste dut sekzioa joitu dizuala porque nik ezakit xakean jolasten. Horregatik esan duzu gizonen jolasa, baina usten dizuete ere, Eta... Ez da ilegala. Osa, ezin duzu... Ez que ezakit. Osa, erakusten bai dazu... Hau da dorrea. Vale. Ja, egin dezakeguna da, galdetu ia baten batek nahi da lagundu. Publikoko norbaitek daki. Norbaitek aldit lagundu xakean jolasten? Nik, zez. Flako? Kaixo. Vale. Ai. Vale, torri. Venga, ba. Txalomero bat. Ondo. Kaixo, Etziber. Claro. Gainera, es que, claro, zu irakaslea zara, ez? Bai, egia da. Umeen irakaslea. Bueno. Baina oso inteligenteak dira, bakizu. Ni ere bai. Igual, ez dakit, hau aproposena den, igual asko luzatuko zaigu xake partida bat, ez dakit zer. Ez, baina, motza izango da, Bai? Nahiz entrenatzen eta nahiko, badakizkit ja. Vale. Truko batzuk. Bota. Hasiko naiz ni, txuriekin igual, edo... Vale. Ez duna, Bai. Botako. Bai, berdin zait. Bai. Vale. Nik ez dute zeu lertzen. Zer divertigarri. Xake matea. Ya está? Hau da xake matea. Hartzaiaren matea ditzen da. Irabazi duzu orduan? Bai. Txalo bero bat flakorentzako.
Ba, listo, flaco. Eskerrik asko. Ja, jo tenaiz, ja. Bai, claro. Vale, zergatik. Listo. Baina, a ver, claro, porque... Zenbat irain martzuen, Claro, esan behar dizut, 6 minutu falta zaizkizu. Osea, orain ze egiten dugu. Ideia gehiago, euskat. Vale. Sekzio gehiago. Sekzio asko prestatut, eta orduan badaukat, demora betetzeko sekzio gehiago, nahi duzue komedia pixka bat. Bai! Horretara etorri zarez. Egin dut albiste faltsu bat. Egin dut albiste faltsu batzuk, ez? Osea, egia dirudi, baina ez da, orduan, albiste forma dauka, eta gutxi gora bera, idazteko moduak eta esateko moduak dirudi albiste bat dela, baina ez da albiste bat. Albiste bat dirudi, baina ez da, ez albiste faltsu bat. Komedia, ez? Ja. Esango dut, botako dut albiste faltsua, bale. Kamarara, zure kamara... Nik ez daukat kamararik. Ez daukazu. Hauek alokatu ditugu. Seigarrena. Bale, ez du argirik euki behar, ez? Hortxe dago. Bale, albiste faltsua. Langabeziak behera egin du. Otsailean 6.000 enplegu berri sortu dira. Vale. Ja, igual, ez duzu eben, hartu dut, oinarritu naiz benetako albiste batean. Eta aldatu dut. Jarri etzakegu benetako albistea. Dia, 5.500, esan dut 6.000. Sinetxi dutu? Bai. Ez que egia dirudi. Ez askotan esaten da, ez? Albiste honek dirudi el mundo egunkarikoa. Vale. Eta orain zer egiko dugu? Komedia, kontsultorio bat, galdetegi bat. Galdetegiak ere barregariak. Osea, jendeak galdetzen du, aholko askatzen dit, edo galdera bat egiten dit, nik laguntzen diot, baina bertok bezala, baina grazia gehiagorekin. Orduan, vale. Ez dakit kontsultaren bat daukagun, ez dakit bidali diguten... Ia, badaukagu? Igual ez? Kaixo, bainat, neska bat naiz, Sagitario, eta nire kontsulta hau da, gaur lan berri baten haste naiz, eta oso aukera handia da niretzat. Baina konturatu naiz ez dakidala lan hori egiten, edo gola sentitzen dut behintzat. Eta ez daki nola egin nagusiak ez konturatzeko, eta ez bukatzeko kalean. Zer gomendatzen diazu? Vale. Bueno, kaixo, Sagitario, izen arraroa, uste dut faltsua dela, baina, lagunduko dizut, berdin, lasai egon. Normala horrela sentitzea, ezakizu lan berria nolakoa izango den, baina lasai egon, saiatu beste irudi bat ematen, zalantzarik baldin baduzu edo laguntza behar baduzu eskatu, jendeak ulertuko du, eta sentitzen baduzu ez zaudela prest, ulertuko dute, saiezu nagusei besterik gabe, claro. Uste dut hau ez dudala behar bezala prestatu, edo, ikasten ari naiz, eta nik uste ongiaterako zaitzula, eta benetan espero dut, eta badakit, zintzotasunez jokatuta lortuko duzula lan horretan urte asko gustora ematea. Vale. Bueno, sekzioa mierda bat, baina gomendioa ona. Osa, barka. Ez zaizu gustatu? Barkatu. Mierda bat ez. A ber, argi dago, ez? Zerbait prestatu behar zenuela, eta... AliExpress, ezagutzen duzu AliExpress? AliExpress. Zaten dituzte gauza, baina batzutan beste gauza bat. Eskatzen, AliExpress, Alibabatik dator. Bai. AliExpress... Ezakit ben AliExpress esan daiteken, baina, askotan esan dut... Ja esan duzu zazpi aldiz, denda txinatar bat, Alibabatik datorrena. Nik ikusi nuen produktu bat, eta esan nuen, hau barregarri izango da, telebistara eramateko, gainera, ziur beste zerbait heltzen dela, orduan, ikusi ezakegu AliExpressen erosin nahi nuena. Vale. Manta bat da, baina, arrautza frigitua dirudi. Vale. Orduan hau da eskatu nuena, eta zer uste duzu heldu zaidala? Ez dakit, ekarriko zenuen. Ona?
Ez zaite heldu. Osea, bihar berriz, uste dut bihar helduko dela, bihar elkartu daitezke berriz. Bai. Hau grabatzeko. Baina, osea, ez duzu denborarekin eskatu, osea, ez dut Bai, ez, prestatu dut, Osea, eskatu nuen duela 2 hilabete, eta, bueno, baina bakit helduko dela, zehatzo justo heldu zitzaidan mezu bat, korreosen mezu bat, aduanan geldituta daukatela esan da, orduan, orain dut, eta bihar helduko da. Ez dut sinesten. Itxoin. Mezua, ukat jarritzak egu mezua, ez du sinesten, egia da. Mezua karri dut. Su paquete no se ha podido entregar porque no se han pagado las tasas. Bai, tasas da buena, euro bat 89. Espain/correos.blogspotek bidalita. Igual hori estafa bat da, Beñat? Ez, baina, ez, falta zitzaizkien datuak eta mandizkiet guz. Osea, CVV, 730, korreos jartzen, no? Aitziber, korreos. Ja, baina ondoan blogspot. Osea, baina nik uste, osea, nik uste hemen egon beharrean, atera, osea, Juan Marko zinatekela ja, begiratzera, ia bankuan oraindik dirua daukazun edo ez. Osea, ez dakite. Vale, atzo ez zitzaizkidan notifikazio batzuk. Gauean. Bankutik. Bai, klin, da, kendu nuen. Zidan lo egiten uzten, da, fuera. Osea, ya está. Dei bat egin dezak ez? Igual bai. Eskerrik asko, Beñat. Bai. Bueno. Bueno, improvisatu dugu apur bat, oso ondo. Estafa bat ez dena, saio hau da. Eta oso ondo pasatut gaurkoan ere, eskerrik asko hemen egoteagatik, ongi etorri Limora, agur eta beste bat arte!